biak. Zuzen ere, ba, bueno, harrigarria da, ez, bi urte ja pasata, ja 2013 urtean gauden honetan, ba, 2011ko kontuetaz hitz egitea, ez? Baina, nik uste dut kokatu behar dugula, kokapena ezinbestekoa dela. Zer, nundik datoz aurrekontu hauek, ba, hainbat urtetan gertatu den moduan, Alderdi Sozialista eta UPNek bat egin zuten akordio batera. Heldu ziren bai aurrekontuak zehazteko orduan, baina baita ere fiskalitatea zehazteko orduan. Beraz, UPN eta Alderdi Sozialistak bat egin zuten eta definitu zituzten zer neurri fiskalak martxan jarri behar ziren eta nura joan behar ziren gastu horiek guztiak. Aurrean zer izan zuten 2010garren abendu horretan? Ba, oposizio osoa. Hau da, UPN eta PSN bat egin zuten, hainbat urtetan egin duten moduan, ba, eta oposizioak aurka. Baina gobernuan soilik UPN zegoen. Orduan nola kontrolatzen zuen Alderdi Sozialista edo parte hartu zuen aurrekontu horren kudeaketan? Horretarako eratu egin zen komisio bat, Comisión de Seguimiento Presupuestario, nun bakarri zeuden Alderdi Sozialista eta UPN eta beraiek bat egiten zuten eta erabakitzen zuten nora joan behar ziren eta nola egin behar zen aurrekontu hoien ejekuzioa. Beraz, aurrekontu eta kontu hauek Alderdi Sozialista eta UPNren bat egite horretan daukate bere oinarria. Maiatzan izan ziren 2011an kontu hauek 2011koak dira. Hauteskundeak egin ziren. Hor, UPN-eko bozeramaileak esaten zuen, inork ezin zuen aurreikusi zer gertatuko litzateken gero, zer gertatuko zen gero. Bai, baina guk inori ez genion entzun, Miranda jaundari entzuten genionak. Zeren Navarra ez una palmera en el desierto, eta harritu zuen mundu osoa. Ekonomikoki, Nafarroaz UPN-eko kontseilaria, Miranda jauna, esaten zuen Navarra, ez, la palmera en el desierto, hau da, mundu guztia beruz doa, keskatuta dago ekonomikoki, baina Nafarroan, horrela, aritzen zen, eh? Aritzen zen UPN. Nafarroan, ederki goaz. Primenan, dena ongi egina. Zeretatu izan zen 2011garren urte horretan, baute ezkundeak eta gero, adibidez, ezkuntzako itzailariak hartu behar izan zuen, lehenengo erabakia izan zen, 300 irakasle instituzio publikoetatik kentzera. Gezurretan ari zen? Bueno, bakoitzak pentsatzen aldu nahi duena. Baina nik uste dut UPN ardura gabekeri nagusi batean erori zela, baita ere elektoralki jokatu egin zuela kontuen kudeak eta horretan. Beraz guk, ezesko boska emango diogu, hain zuzen ere, uste dugulako, akats bat izan zela 2010-ean, 2011-arako zehaztu zen aurrekontu hau onartzean. Eta zesko boska emango diogu, argi gelditzen delakoz, 2011-ako aurrekontu honek izan zituen ondorio latzak Nafarrako ekonomiarentzat, ze langabezi datuak ekarri zituen 100.000 langabetu berri 2011-an, eta beraz, ez dator bat, guk uste dugu beharrezkoa den politika ekonomikoarekin, eta horregatik guk alternatiba baten beharrean geundela uste genuen, baina oraingoan ere uste dugu alternatiba ekonomiko bat egon badagoela, eta nahi izan ez gero hori zehazten aldela. Zer Nafarraren onurako ezinbestekoa da politika ekonomiko berri bat. Eta politika ekonomiko berri horrek behar duena da politika fiskala, aurten daukaguna UPN-ek eta Alderdi Sozialista berriz ere zehaztu dute elkarrekin, 1,93 horretan bat egin dute, 1,7 impuesto patrimonio delakoan bat egin genuen indar aurrerakoiak, baina etorkizuna eta Nafarroaren onura ekonomikoak etorriko da kapazak baldin bagara edo prest baldin bagaude 1,7 hori 1,100 bihurtzera, bai fiskalitatean eta baita ere aurrekontuaren zehazte prozesu horretan. Hain zuzen ere, bestela ondorioak mai gainean jartzen aldirelako zintzuk diren langabezia, murrizketak eta gure lurraldearen eta gizartearen
depresiazio eta pauperizazio prozesu batean sartzea. 2010 horretan, baita ere, aurrekontuekin batera, plan moderna delakoa zehaztu zen. Gogoratuko duzue, eta horretan plan moderna. Badago sinatuta, eta hoien partaideak dira Alderdi Sozialista, UPN, Unibertsitateak, UGT eta Komisiones. Aurrekontuen aurka gaundenok, baztertuak izan ziren, abertzaleak baztertuak, ezkertiarrak baztertuak izan ziren horretatik. Eta gaur ere, horrek badauka islada bi urte, hiru urte ez gerosti. Beraz, guk uste dugu politikoki eta ekonomia azari garenez, ba, alternatiba ezinbestekoa dela isladatzen dutela. Kontu hauek, gizartean izandako eragina oso adierazgarriak direla, hor nonbait beste politika ekonomiko eta fiskal baten beharra nahi gainean jartzeko eta babesteko, eta hirugarrenik baita ere nik uste dut mentsio berezi bat behar duela izan teknikoki nolako kudeatu egin duen Nafarroko gobernuak, UPN-eko gobernuak gure kontuak, hiritarron kontuak, zeren azkenean Nafarroko gobernua UPN kudeatzen dugula ezin dute ahaztu hiritarron errekurtzoak dira. Eta urtez urtez ikusten da nola kontu gabarak egiten dituen gomendio guztiak ez diren betetzen. Hainbat eta hainbat gomendio, gainera gomendio ba, oso razionalak, ezinbestekoak diren gomendioak, jakin behar dugu, zenbat kostatzen diren zerbitzuak. Zue justifikatu dituzue privatizazioak esanez merkeagoa dela. Ba bueno, ba etorri da kontu ganbarak eta esan du, ez? Hori inundik ere ezin da jakin, hori ezin da bermatu, ez dago inungo estudiorik. Eta beraz, zuek esaten duzuenean merkeagoa dela privatizazioa, ez daukazue daturik hori egia dela bermatzeko. Datuak, errealitateak zeintzuk diren? Ba, ospitaletan dauden pertsone jasaten duten kalitatearen jeitsiera nabaria. Hori da ziurtasun bakarra. Zeren zeo zera aurresten dela ez du inungo daturik bermatzen. Kosteen politika ekonomikoa kontablea ez dagoelako, ez dakigulako oraindik ere Nafarroako gobernuaren abuliaren bitartez zenbat balio duten eta kostatzen zaizkigun zerbitzu guztiak. Beraz, Jan Andreok, guk ezetz borobila emango diegu kontu hauei. Kontu hauek, badira, orain arte egondako erregimen politikoaren islada, UPN eta PSN-ren bat egite horren islada, eta nik uste dut agerian gelditu dela, eta adierazle pila aurkitzen alditugu, jakiteko, etorkizunera begira, Nafarroi, Nafar gizarteari, Nafar ekonomiari, Nafar fiskalitateari, Nafar hezkuntzari, Nafar osasunari, ez zaiola komeni, berriz ere, eredu politiko hori martxan jartzea, hain zuzen ere, ondorioak latzak direlakoz, eta guk esan nahi dugu, nahi izan ez gero, al da. Nahi izan ez gero, beste politika fiskal ekonomiko eta politikoa martxan jartzen alda. Kontu hauek islatzen duten beste eredu bat, eredu irekia, eredu transparentea, eredu efektiboa, zintxotasunez. Eta beti ere kontutan izan da, kudeatzen diren errekurtso guztiak ez direla UPN-erenak, ez direla gobernuarenak, ez direla instituzioarenak, baizik eta jendearenak, pertsonenak. Eta horretan beti ere hauek izan behar dute, zer esan, lehenengo postuan jarriz eta baita ere azkenekoan kontuak kontrolatzeko ordu horretan. Nire aldetik, zer gehiago, eskerrik asko, presidente jauna. Muchas gracias a usted, señor Ramírez. Por parte del Grupo Parlamentario Aralar Nafarroa Bai, tiene la palabra el señor Zabaleta. Egunon jaun andreok, guk ere ezko bozka, ezko botoa, emanen diogu lege proposamen, lege proiektu honi.